Kaixo lagunak, musu handi bat irundik, kaupazuek. Animo txapeldunak. Primeran ari zarete, musuak. Laizter, elkarrekin egongo gara. Animo txapeldunak, musu bana! Animo! Kaixo, animo handiak zuei, segi eutxi gogorra izate lan pila egiten bai familiak bai ikasleak eta oso harro gaude zuekin, bale? Musu handi bat, laster elkar ikusiko dugu. Animo, berenak zarete! Kaixo ikasle kuadrilla. Egoera tokatu zaigun bizitzea, ezta? Bueno, jakintzazue, gertaera historiko honetatik ere asko ikasiko dugula. Hartzazuen nire partez besarka da handi bat, eta zaindu zaitezte. Aupa kuadrilla, oso ongi ari zarete. Deskantzatu oporretan eta bueltan gaude. Aupa zuek! Kaixo familia, zemu zaudete, itziar naiz gorputz eskuntzakoa. Zer musaramak izue egun hauek. Ondo? Hemendikan animo handi bat bidali nahi dizuet, egun hauetan etxean goxatzeko. Ez larritu eskolako lanengandik eta beste zerrengatik. Importanteena, etxean goxo ongi egotea da eta txikiekin gozatzea. Eta larrituta urduritzen balin bat zehazte, ez astu. Gauzak beste modu batera ikusten. Beti, pentsamendu politak izan. Bueno, laster ikusiko gea. Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Gogoratu, dena ondo aterako da. Eta bitartean, alduzuen zoriontsuena izan. Berehala elkar ikusiko dugu. Musu eta besarkada erraldoia. Mua! Katxi porretaz. Zer moduz gaude lagunak? Ondo? Gutxi, Eta dena, primeran aterako da. Musu handi bat denontzat. Animo, azaindu! Kaixo txapeldunak. Zemu zabiltzate. Gero eta gutxiago gelitzen da elkarrekin egoteko. Animo, dena ondo aterako da. Musu, agur... Zeinen ondo ari garen. Aupa porrotz, aupa txaman, gutxi falta da. Eutxi! Bueno, lehendabiziko gauzak, kaixo guztioi. Bideo honen bitartez eskerrak eman nahi dizkizuet gure eskolako ume guztioi, eta txelo bero bat bidali nahi dizuet. Duela hilabete bat, eskolara iritsi, eta zan genizuen eskolak itxi egingo zirela. Eta zuek, txintxo, isil-isilik entzun egin zenuten, zuen gauzak hartu eta etxera abiatu zineten. Etxean, esan zizueten ezingo zenutela kalera atera. Ezingo zenutela zuen lagunekin egon. Ezingo zenutela parkera jetxi. Ezingo zenutela aitona mona ikusi. Ezingo zenutela zuen familiako edo bizilagunekin egon. Eta txintxo bete dezute hau. Horregatik, nire txalorik beroenak bidali nahi dizkizuet, eta musu handi bat, eta animoak. Laizter egongo gara berriro elkarrekin. Musu bat! Kaixo ikasleak, ez aztu. Korputza, mugitu, eskuak eragin eta maite dituzunak besarkatu. Apa ekipo, zemuz zabiltzate, zemuz konfinamendua. Bueno, mezu honen bitartez eskerrak eman nahi dizkizuet, egiten ari zaten lanagatik, esfortzuagatik, benetan mila esker, berdin jarraitu, eta pentsatu baino lehen elkar ikusiko gara. Animo eta musu handi bat. Kaixo lagunak, musu erraldoi bat. Bueno, txapeldunak, musu handi bat. Kaixo, zer moduz doa dena? Bueno, lasai egon, segituan dena bukatuko delako eta berriro elkartuko garelako. Musu erraldoi bat guztiontzako. Ondo segi eta dena super ongi aterako da. Agur! We love you. A big kiss. Cause when you're worried, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry. Be happy. Don't worry.
musu handi bat guztientzat. Egunero ikasten omen da zeo zer berria. Eskolan, kalean, etxean, eta egoera hontatikan ere ikaskuntza ederra ateriko dugu. Animo eta eutsi goiari. Begira, gagun bateketanik gauza bat esan nahi dizuegu. Txapeldunak zeate. Aupa zuek! Superheroi handi batzuk zaretelako. Musu handi bat, eta eguzkiz pigoxoena zuentzat. Laster arte! Astelena, asteartea, asteazkena, batzutan ez dakit ze egun izaten den, baina badakit egun hori dela zuek ikusi gabeko egun bat gehiago. Herriak isildu zaizkigu eta txoriak itzuli dira. Ikusi dituzue? Gogoratzen zeate, patiotik gelara joaten ginenean, txoko batetik begiratzen ginuen eta txori guztiak itzultzen ziren gu ez geundenean. Eta gure ogi papurra jaten zituzten. Gogoratzen zeate, ez da? Bueno, nik ez dakit noiz ikusiko garen berriro, ezin dizuet ziurtatu, baina badakit ikusten zaituzte danean, besarkada estu bat emango dizuedala, bat edo pila bat, eta musua handi pila bat, eta zaindu asko, eta aurrea, txapelduna zeateta. Kaixo. Bideotxo honekin animatu nahi zaituztet, ziur, laizter elkar ikusiko dugula. Eta seguru dena oso ondo aterako dela. Musu handi bat, eta laizter ikusiko gara. Nesakatik, animoak, eta musuak. Kaixo guztioi, zer modu zaudete? Laizter elkarrekin egongo gara, baina bitartean, hementxe. Ni ere hementxe, agendatxo bat egin dut, eta hemen jartzen ditut nire gauzatxoak. Laizter arte, eta musu handi bat denoi. Lagunak, musu handi bat oi hartzen doi, bale? Eta laizter ikusiko ga. Aio! Txikia izanik asko maite zaitut nik.